Oriol. Emakuntzi etorkizunekoak aurtengo Bizkaiko txapelketan Tolosaz. Taldeetan, mesedez, egin duzue hirugarren hori bat. Zumaya.
eta hori jala jasoko dute bandera baita ere. Hirugarrena, Tolosa. Emakumezko gazteetan, Haiku. Emakumezko gazteetako Euskadiko txapelduna 2018an, San Juan.
zen, emakumezko. Bigarren postuan sailkatuak, Getxo. Getxoko emakumeak. Bigarren gaur, Euskadiko txapelketa honetan. Euskadiko txapeldunak San Juan. Hiruaren sailkatua. Gizonezko aurrak kategorian Tolosa. Bigarren sailkatua Bermeo.
gizonezko kadeteekin. Pero no se toca. Bigarren sailkatua, gizonezko kadeteetan, Deustu. Abengetako podiona, Bermeo Deustu Itsasoko ama, Santurtzi irabazlea. Bigarren puntuaren bidea. Zazarotezen, gizonezko kadeteetan. Sailkatua, Zierra. Carmen, guárdame la medalla. Bigarren sailkatua, Oso, Zagatuak, jasoko dute zilarrezko domina. Mutilak, zorionak, Euskal Euskal 2018ko Euskadiko txapelduna gizonezko gazteetan, Zarau! Bandera jasoko
Sigue discutir. Gizonezko gaztetako Pedro Mitxel du. Iguaren zierrana bukaren medio, irabazela, gaztetako zazpena, bai. Eta emantzeko gizonezko zierrana bat du. Iguaren, postuan, zaitapekatua, baina nila. Bigarren postuan sailkatuak Santurtzi, itxasoko ama Santurtzikoak. Bigarren postuan laugarren zeren, eta bigarren minutu dute. ¡Apa Santurtzi! ¡Los más guapos! ¡Apa Santurtzi! Zeniguetan, Euskadiko txapelduna 2018an, Zierbena, campeones de Euskadi 2018. Euskadiko Federazioko presidente berriak Ramon Alkanen eskutik jasoko ditu. Zorionak, aupa Zierbena!
urbildu podiona osatzen dutenak, mesedez urbildu baita ere Kaiarriba eta Santurtzi. Urbildu guapoenak! Hori mundu argazki ateratu da. Hirugarren postuan Kaiarriba, Donostiarrak, bigarren postuan Itsasoko Ama Santurtzi, eta irabazleak Euskadiko txapeldunak gizonezko senioretan, Zierbenak. Apa Santurtzi! Zorionak denoi. Felicidades a todos.